Gaixotasun honek duena da, memoria galtzen dela egunerokoan. Gauza xume eta garrantzitsuak ahaztea, suposatzen du bizitza hankaz goratzea. Baina arriskurik handienetako bat izan daiteke zutaz ahaztea. Oraingoan gu agertu gara, baina batek daki hurrengoan. Duintasuna jokoan irits liteke zure txanda. Duintasuna jokoan da, jokoan da. Zu izan zaitez hurrengoa, zu ere harrapatua, konturatu gabe iritsi, konturatu gabe hasi, laguntza ere harrapatua, zu izan zaitezke ahaztua, oharkabean iritsi, harrapatu zaitzake, laguntza. Alzheimerra? Hala da. Laguntza. Eta orain zer? Laguntza. Iritsi da. Nola aurre egin honi? Laguntza. Zer egin dezakegu? Laguntza. Bere ondoan egon, beharko du eta. Duintasuna. Hori da. Duintasuna jokoan irits liteke zure txanda. Duintasuna jokoan da, jokoan da. Nor da hau gogoratzen zara? Nor da hau? Nor daukat ondoan? Zein da bere izena? Maite ditudan pertsonak inguruan zaitenak ahaztua. Gogorra izan daitekeen bidea da. Eta ezinbestekoa da berme familiarra. Musika izan daiteke zure euskarria, mugimendua zure aliatua. Maitatzeaz ez zara ahaztuko, baina bestera batera izan beharko. Zure istorioa ez da sekula galduko. Munduan idatzita baitago. Duintasuna jokoan irits liteke zure txanda. Duintasuna jokoan da, duintasuna jokoan irits liteke zure txanda. Duintasuna jokoan da, laguntza. Ez itzazu epaitu, ondoan behar zaituzte, elkarrengan pentsatu, beharko gaituzte laguntza. Gu izan gaitezke orain, berme erraldoi bat. Duintasuna jokoan doa. Atezain prestua. Kaixo, Andrea nauzue, proiektua aste hontan arte irakaslea. Jambo, ni Maialen naiz, genero berdintasuna dut irakasgaitzat. Entzun, adi istoriora, tailera aste luze hontan gertatutakora. Kaixo, ni Lide Taukepa. Kaixo. Hau izango ote al da gure artegela. Sartu, ez geratu atean. Kaixo, hau al da genero berdintasun tailerra. Jambo! Kaixo, ni Jan nauzu, moda kontuetan ni naiz ta aholkularia. Kaixo! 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 Ni Robert Goñi, sekretutxo bat daukat ez esan inorri. Kaixo! Iepe! Ni Uxu naiz. Plazer erraldoia. Bai da nire neska. Hola! Aupa! Josune izena dut. Kongaia! Ongi etorriak tailer aste hontara, aste hontara, Ikastera! tailerretan, etiketaz jositako bi talde gara. Aupa, Iepe, ni Mai, ene, aio, ni Josune. Aupa! Ez galdu atentziorik hemen hau hastera doa, hau hastera doa, hau hastera doa. Barkatu irakasle, baina zer dela eta egin behar dugu tailer aste madarikatu hau? Entzun ongi ikasle maiteak. Urtean zehar lantzen ditugun gaiak landuko ditugu tailerretan. Genero berdintasuna eta artea. Hasteko prest! Kaixo! Jepe! Aupa! Entzun ongi. Bai zu, bezu. Gure iritzia eta begirada. Daukagun pentsamoldea. Hau hastera doa. Hau hastera doa. Hau hastera doa. Hau hastera doa. Baztertuz haure iritzia. Kaixo! Hasteko prest, ate zoragarria du aurretik. Konta edazue, zergatik genero berdintasun tailer hau? Ea... Zu? Usua naiz. Eta tailerra dibertigarria dirudi. Gauza berriak ikasteko prest. Ederki. Eta zu? Gianluca Rossi naiz, kuriositate neukan. Ez da inoiz horrelako tailerrik egon ikastolan. Eta bide batez, nire estiloa, inguruko hauei, pitxin bat kutsatzeko, zergatik ez? Interesgarria. Ea zuek hitz egiteko gogoz, eh? Konta iguzue. Ba, gu kirol tailerrera joan behar ginen. Baino... Besteek baino maila hobeagoa genuen. Horregatik ez gaituzte hartu. Bai, horregatik izango da. <laughs> Badakizue zer dien etiketak? Etiketak? Frutari jartzen zaizkion pegatinatxoak. Maider? Ni pakean utzi. Paso. Mutur luzeak ez du hitz egin nahi. Beste norbaitek? Geure burua definitzeko dugun modua da, ezta? Bingo Rafiki, Uxua aditu erantzera. Lan bat proposatu nahi dizuet tailer honetan. Lan bat? Ez mesedez! Zertarako apuntatu gaituzu tailer honetara, Maialen. Hau denbora galtzea da. Gure harremanerako ona izan liteke. 2 urte daramazkigu eta honek ez du behar bezala funtzionatzen. Entzun, zeuen burua eta besteak hobeki ezagutzeko tailerra dugu hau, eta horretarako ditugun etiketak ezagutzea ezinbestekoa da, eta hori izango da lanaren helburua. Zeuen izaera definituko duen egoera original bat sortu beharko duzue. Egoera bat? Nahi duguna? Bai, zeuen trebeziak erabili beharko dituzue, baina gogoratu, originalak izan, bihar jarraituko dugu arte tailerrekoen txanda da. Zer egiten dute hauek hemen? Alde hemendik! Lasaitu maitea, badoaz. Nerea ireki leihoa, hau kiratsa hemen utzi dutena. Zaitez pasa. Andiamo lagunak, badirudi hemen soberan gaudela. Guk ere eskubidea dugu. Uxua, ez du merezi. Egun on ikasle maiteak, ongi etorriak arte tailerrera. Txt, eser daitezte. Ui, hau rolloa datorkiguna. Artea betidanik egon da gure bizitzan. Komunikatzeko baliabide oso egokia izan daiteke, beraz. Nik oso gustuko dut. Guapo egon daiteke, ez dakit ba. Artearen bidez, gure iritziak, ideiak, eta abar azaleratu ditzakegu. Tailer honetan, arte lan bat egitea izango duzu helburu. Zuen sentimendu eta pentsamoduak azaleratuz. Zuen arte trebeziak erakutsi beharko dituzue lan original bat sortuz. Eta lana denen artean egin behar al dugu? Lide, mesedez, utzi azaltzen. Bikain, dena grabatuko dut. Sekulako bideoa montatuko dut eta aftermovie ere Goizeder zuen youtuber. Bai, Lide, lana denen artean egin beharko duzue. Edozein arte mota har dezakezue oinarritzat edo nahastu, ea zer sortzen duzuen badut itxaropena. Interesgarria, ezta? Gure bi taldeek lan batzuk aurkeztu behar dituzte tailer hastearen bukaeran. Hala ere, ez dakit konturatu zareten, Baina bi tailerren arteko tentsioa nabaria da. Lideri ez zaizkio gehiago gustatzen jeno berdintasun tailerreko ikasleak. Maia oso jatorra iruditu zait. Bai, jatorra bai. Baina nik gaia ez dut gustuko. Askoz ere hobe litzateke atletismo landuko bagenu. Bai, edo erdukia. Hori, hori! Niri ere ez zait batere gustatzen. Nire aitengatik izango ez balitz, ez nintzateke tailer honetan egongo. Aitak esaten baduzu, ama kanpoan uzten ari zara, gurasoak esaten da. Ongi esan dut. Buah, txabal. Nola? Aitak esan dut, bai, aitak bi aita ditut. Ez al zinen hain trebi hizkuntzetan? Orduan, nola da posible? Nor da zure ama? Ez nauzue pakean. Bi aita dituela. Nork ditu bi aita? Kotilleo, kotilleo. Ai, ai, bi aita, bai polita bai, erromantikoa nik ere bi aita ditut. Ba niri sexu berbereko bi pertsonekin bizitzea interesgarria iruditzen zait. Zer nahi duzu? Zuri buruz ari al dira? Nik zer dakit? Hor konpon! Ea, lasai, bakezale nator. Zuek pentsatzen duzuena baino askoz ere gogorragoa da bi gizonekin bizitzea. Aizu Maider, sexu bereko bi pertsonek seme edo alaba bat hezitzeko eskubide osoa daukate. Zuk zer ote Jaso ikastolako musikaleko zuzendariak, Imanol Janizes eta Irantzu Zabalza, gero hitza emango die beraiei. Esker bereziak ere eman nahi dizkiet, Euskaltzaindiako kidea, den, Sagrario Alemany, gaurkoan ere gurekin egoteagatik, Espainiako Neurologia Elkartearen idazkariari, David Ezpeletari, Fundación Caixako ordezkariari, Izaskun Azkonari, eta Fundación Caja Navarrako, Javier Fernandezi. Mila esker, gero aukera aukiko duzue, beraiei ere entzuteko, baina bereziki, aurkezpen honetan, nabarmendu nahi nun, ikastolaz gain gure atzean eta, gure aurrean ere proiektu hau aurrera eramaten, lagundu diguten, guztiei, bai? Ta nola ez, Jaso ikastolako ikasleei eta komunitate, osoari, gurasoak, familiak, irakasleak eta abar. Zorionez, iaz izan genuen, egoera ez da errepikatuko, ostiral honetan izango dugu estreinaldia, barkatu, ostegunean izango dugu estreinaldia, ostiralean eta larunbatean ere irekia, publiko irekia, publikoa, aukera izango du ikusteko. Luzea izan da bidea eta bazirudien, aurten ere ez genula estreinaldia egiteko aukerarik, baina esfortzuari esker eta azkenean, gogoari esker ere, ze ezin dugu ahaztu proiektu honek ikastolari ematen dionak, azkenean, lortu dugu dena ondo bidean aste honetako estreinaldia gure artean, izan dezagun, bai. Ikastolarentzako oso garrantzitsua da, ezin dugu ahaztu, proiektu pedagogikoa dela, gero honen aldeko zehaztasunak emango ditugu, baina batez ere, garrantzitsua da ere ikasleek beraiek sortutako proiektu bat delako, eta batez ere, nola ez, euskararen erabileran eta sustapenean daukan garrantzia ere azpimarratu nahi dugu bereziki, bai? Ez naiz gehiago luzatuko, ze iruditzen zait proiektuaren nondik norakoak garrantzitsuenak, proiektuan parte hartzen dutenek emango dutela, beraz, hitza emango diet Imanoli, bai? Egun on guztioi. Gaurko honetan gure 9. musikala aurkezten dugu, presentamos nuestro noveno musical. Eta, Idoiak esan duen bezala, maiatzaren 13, 14 eta 15ean, oholtzaratuko dugu lehen aldiz, hemen, Barañaingo auditorioan, gure etxea sentitzen dugun, antzoki honetan. Decía que estrenamos el día 13, 14 y 15 de este mes, en esta plaza, que es el Auditorio de Barañáin, que sentimos como nuestra casa, ya que llevamos 9 años haciendo los alzados de los musicales en este teatro. Idoiak esan duen bezala, hau proiektu pedagogiko bat da, eta proiektu pedagogiko bat den legez, gure helburu nagusia ez da orain bukaerako emanaldi hau egitea. Esto es un proyecto pedagógico y nuestro objetivo principal no es realizar la función final, sino es el proceso pedagógico que hay detrás de todo esto. Estos estudiantes, a través de una metodología denominada STEAM, donde son los acrónimos en inglés de Ciencia, Tecnología, Ingeniería, Arte y Matemáticas, trabajan en diferentes facetas del musical, que luego os contaré Irantzu más detenidamente, en un mismo proyecto durante todo el curso. Y esto que viene ahora es la guinda del pastel. STEAM metodologiak, zientzia, teknologia, ingeniaritza, arte eta matematikak erabiltzen ditu edo aplikatzen ditu amankomuneko proiektu batetan. Eta hori da hain zuzen ere, proiektu honen helburu nagusia, bidea. Azkeneko puntu hau edo, estrenatzea eta oholtzaratzea, da guretzako opari bat. Ikasleak gainera formakuntza jasotzen dute enpresa desberdinetatik eta baita ere, profesionalengandik. Argiztapena, soinua, eszenografia, teknologiaren mundua hurbiletik ezagutzeko profesionalak ekartzen ditugu ikastolara, haien formazioan lagundu diezaieten eta bide batez, haiek ere kontzeptu eta elementu horiek guztien inguruan gehiago ikas dezaten. Comentaba que estos jóvenes reciben formación de profesionales del mundo del teatro, ya que como el musical está dividido en diferentes áreas, trabajan la parte tecnológica, trabajan la parte escenográfica, la parte de sonido de iluminación, siempre de la mano de profesionales, de tal forma que pueden ir aprendiendo cuáles son los diferentes pormenores de cada uno de los oficios. Todo ello integrado dentro de las artes escénicas y con el universo que las rodea. Aquí mismo, todo el equipo que tenéis aquí de chicos y chicas detrás es el equipo de comunicación, que son los que se encargan de gestionar las redes, de preparar planes de comunicación, siempre asesorados por profesionales en la materia. Noski, nik ez ditut atzean utzi nahi horretan laguntzen diguten enpresa desberdinak. Badago enpresa zerrenda luze bat, gure atzetik, hemen atzean dituzuen guztiak, laguntzaile gisa eta, parte hartzen dutenak proiektuan, batzuk formazioaren bitartez, beste batzuk, impulso mediatikoa emanez, modu desberdinetan. Eta guretzako, enpresa hauek guztien laguntza ezinbestekoa da hau aurrera ateratzeko. Eta noski, bere bermea ematen dioten, erakundeak ere Euskaltzaindia alde batetik eta Espainiako Neurologia Elkartea beste alde batetik, aurten, proiektuarekin bat egin dute. Hain zuzen ere, aurtengo proiektua berezia da, Alzheimerrari buruz hitz egiten duelako. Este año comentaba que no podemos olvidarnos a las empresas que colaboran con nosotros y empresas y entidades que colaboran con nosotros, ya que sin ellos sería imposible llevar a cabo este proyecto. Lo hacen en forma de formación, lo hacen en formato, muchas veces, a veces económico, a veces impulsos de diferentes tipos, y sobre todo ellos lo que nos dan es esa visibilidad y esa posibilidad de estar, pues de que este barco vaya adelante. Y sobre todo también agradecer a, como ha dicho Idoia, a Euskaltzaindia y a la Sociedad Española de Neurología por darnos su apoyo, ya que el trabajo de este año, en el cual trabajamos temáticas sociales, cada año trabajamos una temática social diferente y este año nos hemos centrado en el Alzheimer y sobre todo en la tercera edad. El eje principal de nuestro proyecto, uno de los ejes principales es el euskera, y por ello Euskaltzaindia es que nos avale Euskaltzaindia, para nosotros es todo un honor. Además, luego os explicaré Irantzu más cosas acerca de esto y de cómo se desarrolla el proyecto y la historia. En resumen, esta historia que hemos preparado este año habla de un payaso con Alzheimer y cómo vive los últimos años de oficio y cómo poco a poco va degenerando, bueno, pues o cómo va desarrollándose la enfermedad en él y cómo lo viven las personas que están alrededor suya. Irantzu os va a comentar un poquito más, os va a contar pues, un poco más os va a dar más detalles acerca del proyecto, ¿vale? Egun on denori, nik lehenengo euskeraz egingo dut eta gero erderaz luzatuko naiz. A ber, saiatuko naiz motz egiten. Gure proiektu hau da ikasle batzuk egiten duten proiektua. Eta esaten dut ikasle batzuk egiten duten proiektua dela, beraiek dena egiten dutelako. Beraiek aukeratzen dute gaia, eztabaida bat izan ondoren eta guk pixkak gida moduan lagunduta, beraiek egiten dute gidoia, beraiek itzultzen dituzte kantak eta egokitzen dituzte gaia kontutan hartuz aukeratzen dituzten musika horietara, beraiek egiten dituzte eszenografia lan guztiak, beraiek asmatzen dituzte dantza koreografia. Horrela jarraituta dena beraiek sortzen dute. Eta hori dela eta guretzako importanteena da prozesua, edo behintzat nik horrela ikusten dut. Aberatsena iruditzen zaidana da kurtsoan zehar gertatzen dena. Aurten oso zaila izan da, COVID arau guztiak betetzeko, negu gorrian kalean entsaiatu dugu, eta ez dute bat ere protestatu. Antzezle batzuk ikasi behar izan dituzte bi paper, bada ezpada ere gaixotzen ginen. Bueno, egon dira eragozpen pila, eta egoera dela eta hor sortu zen aurtengo gaia. Konfinaturik ginela, egon ginen lanean bideodeiak eta eginez eta atera zen konfinamendua ze gogorra izaten ari zen pertsona helduentzako. Beraiek aiton-amonak ezin ikusi eta hori dana aztertu ondoren sortu zen gaia. Eta oso harro gaude, ze ikusi dugu beraiek interes handia dituztela inguruan bizi dituzten arazoekin. Ordun, nik zer aipatu nahi dut aurtengo musikalarekin eta hola garrantzia izateko. Beraiek egin dutela, oztopo handiekin egin dutela eta aurrera atera dutela sekuleko ilusioarekin. Voy a comentar un poco en castellano lo que os he comentado en euskera. Este proyecto es un proyecto que lo hacen los alumnos y las alumnas de Ikastola, que lo hacen todo ellos, que lo crean. Ellos crean el guión, ellos eligen el tema, aunque vayan un poco dirigidos por nosotros, pero ellos hacen las coreografías, ellos hacen y pintan, cierran, bueno, hacen todo lo de la escenografía. Bueno, a nivel de redes a mí me ganan, pero vamos, están funcionando todo haciéndolo ellos. Pero es que este año se da un añadido que con todo el problema del COVID hemos tenido dificultades para hacer muchas cosas. Han trabajado muchísimo desde casa. Ha habido actores que han tenido que aprenderse dos papeles por si caíamos enfermos. Hemos estado en invierno ensayando en la calle. Bueno, todo eso me parece un plus. Y es que además el tema del musical este año surgió del confinamiento, de que ellos se dieron cuenta que las personas mayores lo estaban pasando muy mal. Y cuando empezaron a comentar ese tipo de cosas y lo que ellos sentían de cuando veían a sus aitonas y a sus amonas y todo esto, se les ocurrió hacer algo relacionado con ellos. Esto es muy importante para nosotros también. Para mí y yo espero que para ellos, lo importante no es solo lo que va a pasar este jueves, viernes y sábado. Para nosotros es, como ha dicho Imanol, la guinda del pastel. No, lo importante es el proceso, lo que nosotros vivimos. Se produce entre ellos una relación mágica, intercursos, lo vivimos todo de una manera que es una gozada vivirla. Entonces, yo por eso animo a que vengáis a verlo, porque Si normalmente es una gozada, este año tiene una carga emocional muy importante. Eskerrik asko, no me quiero extender. Os contaría muchísimas cosas, pero eskerrik asko. Yo sí que quiero añadir que se nos ha pasado comentar que además de todo el trabajo que hacen los chavales, el profesorado de la Ikastola preparamos unas unidades didácticas relacionadas con la temática social concreta, las cuales se utilizan y han estado este año asesoradas por la Sociedad Española de Neurología y supervisadas para que los centros escolares que vienen a ver la función puedan trabajar previamente la temática social que se está, de alguna manera, viendo en la escena, la puedan trabajar previamente, no solamente con ejercicios relacionados con la acción teatral que se va a ver después, sino con otros muchos ejercicios. Pues en este caso se ha dado importancia a la prevención del Alzheimer, a cómo puedo ayudar yo a una persona que tiene Alzheimer, bueno, muchísimas otras cosas, más detalles que podríamos entrar largo y tendido, pero bueno, que me parecía importante remarcar porque es una labor no solamente formativa de cara a nuestro alumnado, sino que es un aprendizaje servicio también para la sociedad y para el resto de centros escolares que viene a vernos. Y yo también quiero destacar, y aprovecho que están unos pocos aquí, pero Irantzu ya lo ha dicho, el esfuerzo, lo que ha dicho Irantzu del esfuerzo que han hecho los chavales este año ha sido muy, muy grande, de verdad. Ha sido maravillosa su actitud. Eso es, y yo desde aquí les quiero agradecer a ellos, independientemente de que vosotros lo apuntéis o no, yo se lo agradezco aquí públicamente porque me parece que ha sido una labor encomiable la que han hecho este año todos ellos. Bueno, eskertu ditut nire ikasleak egin duten lanagatik, zeren izan da zoragarria aurtengoa, benetan. Eta komentatu dut ere, bueno, uste dut gehiengoek suposatzen dut apuntatu zuela, baina unitate didaktikoak ere sortu ditugula gaia lantzeko. Eta eskolak, guregana etortzen diren eskolak, horri buruz, bueno, aldez aurretik lan pixkat egin ahal izateko. Sin más, voy a dar paso ahora mismo a Sagrario Alemán, que es la responsable de Euskaltzaindia, Euskaltzaindiako arduradunetako bat Nafarroan, eta hitza emango diot berari haiek aurten proiektuaren abalistetako batzuk baitira. Bai? Sagrario, nahi duzunean. Egunon. Lehenik eskerrak eman nahi dizkiet musikan honetan modu batez edo bestez parte hartu duten batez ere ikasleei eta irakasleei. Nola ez Jaso ikastolari ere bai, eta baita egitasmo hau babestu duzuen beste talde eta erakundeei ere. Eta bestaldetik zorionak euskara sustatzeko eta kultura egiteko beste modu bat lantzeko asmotan, orain 9 urte asmatu zenuten proiektuari jarraipena emateagatik. Nik uste dut hasiera guztiak lehen aldiz egitea zerbait ez dela batere erraza izaten. Baina 9 urtez eustea, proiektu bati, ilusioz hasitako proiektu bati eustea, izugarrizko zailtasunak izaten ditu eta zuek erdietsi duzue. Nik esanen nuke gainera, ja Jaso ikastolaren ikur bat bihurtu dela musikal hau. Ja Jaso eta musikala berehala lotzen direla eta jendeak ezagutzen duela horrexegatik jarraipena eman diozulako holako proiektu eder bati. Aurten Ximur musikala adinekoen eta Alzheimerra dutenen zaintza gaitzat harturik euskarazko ikuskizun bat egin duzue. Egia esan, nik uste, eta gainera unitate didaktiko bat, lehen aipatu duzuen bezala, unitate didaktiko bat egin beste ikastetxe batzutara eramateko, beste ikastetxe batzuetan ere gai hau sentsibilitatez landu dezaten. Azken batean, guztiok izan gaitezke eta izanen gara seguraski bai zainduak eta bai zaintzaleak ere. Beraz, uste dut gaian ere, ederki asmatu duzuela. Sagrario gure musikalean esaten du, abestietako batek esaten du zu izan zaitezke hurrengoa. Hori da. Bai zaintzen beste norbait eta bai gu zainduak izaten ere. Hortaz, nik uste dut gaian asmatu duzuela, eta bestetik, beste asmo edo helburu nagusia izaten da, eta nik horri helduko diot orain, euskararen erabilera, euskara sustatzea, eta Euskaltzainditik beti oso ongi eta laguntza emateko prest gaude edozein momentutan ikusten dugunean proiekturen bat benetan euskara sustatzeari begira egiten denean. Eta gaur egun erabileraz asko hitz egiten dugu, baina gero zoritxarrez ez dugu bitarteko askirik askotan, ez dugu produktu askirik, baina zuek bilatu duzue, aurkitu duzue eta egin duzue. Ikuskizun bat urtero, gainera jendearen aurrean jartzen dena, guztioi eskaintzen zaigu euskarazko zerbait ikasteko eta ikusteko eta liluratzeko askotan, esan nuke. Badakigu erabilera dela eta askotan hezkuntza sistemak lotzen gaituela asko eta batez ere idatziari begira egiten direla gauza asko eta zailtasunak ditugula verbalizatzeko, euskaraz mintzatzeko. Eta nik uste dut bai ahozko lanketarako izaten diren antzerkia, pastorala, bertsoak, kantak, ipuinak, guzti horiek laguntzen digutela asko. Gaur ikus-entzunezkoak garrantzi handia dute, eta hor ere, filmak, bideoak, horrelakoak euskaratzea eta guztien eskura jartzea uste dut garrantzi handia hartzen duela. Eta zuek benetan ikuskizun bat sortu duzue, euskaraz egindako ikuskizun bat, eta gainera gai sozial bat landu duzue oraingoan bezala. Nik animatu besterik ez, segi dezazuen hartaz edo hontaz, baina euskarazko musikal hau, antzerki musikatu hau egiten. Eta eskerrak eman berriz ere, uste dut lan ikaragarria egin duzuela eta merezi duzuela, ez bakarrik orain arrakasta izatea, baizik eta izan duzuen arrakasta horregatik, ziur nago prestatzen aritu zaretenean euskaraz jardun zaretela, bai informazioa bilatzen, gidoia prestatzen eta azken batean, egunerokoan zuen arteko nola egin gauzak eta prestaketa horretan ere euskaraz aritu zaretela inoiz baino gehiago, ziur nago. Erdaraz esan behar dut zerbait? No sé si hace falta que diga dos palabras. Sí, solamente querría agradecer por una parte el que hayan hecho un musical en euskera, porque creo que por una parte de alguna forma amplía las ofertas, los productos que hay en euskera para poder practicarlo, verlo, las cosas. Agradezco también y felicito, porque aparte de haber hecho un proyecto hace 9 años con mucha ilusión, han sido capaces de seguir con ese proyecto durante 9 años, sabiendo las dificultades que acarrea muchas veces. El inicio suele ser ilusionante y a veces es más fácil, aunque no digo que sea fácil, pero que darle que seguir con ese proyecto. Y Jaso ha demostrado durante 9 años que es capaz de seguir con el proyecto. Yo diría que es uno de los emblemas o una de las características principales de Jaso, muchas veces de cara al exterior, ¿no? Que ha sabido hacerse un hueco ahí. Por otra parte, agradecer también a todos los que han apoyado este proyecto. Es importante para el euskera el que cualquier tipo de espectáculo se pueda hacer y a la vez también didactizar, ofrecer eso al gran público, y es una cosa más que se añade dentro de las, yo diría todavía pocas, desgraciadamente, oportunidades que tenemos de ver espectáculos, de ver proyectos, de llevar adelante este tipo de planes en euskera. Y Jaso nos está ofreciendo año a año, todos los años, pues un espectáculo para profundizar en el euskera y seguir trabajando en cualquier tipo de tema en euskera. En este caso, pues un tema que nos va a tocar a todos, o ser cuidadores o ser cuidados por el tipo de tema que trata en este momento, ¿no? Que es el Alzheimer y los cuidados a la gente de más edad. Eskerrik asko, Sara. Bueno, oraingoan hitza emango diot David Ezpeletari, Espainiako Neurologia Elkarteko idazkariari. Cedo la palabra a David Ezpeleta, el secretario de la Sociedad Española de Neurología. Gracias, Imanol. Yo hablaré en castellano, a pesar de mis apellidos, Ezpeleta de Echavarri, Arana, Celay, etcétera. Qué cosas, ¿verdad? No tenía nada preparado, pensaba que me iban a hacer preguntas, pero bueno, yo voy a improvisar. Yo soy una persona feliz por estar hoy aquí. Esto es muy emocionante para un neurólogo, hacer algo diferente a lo que es su práctica asistencial o centro investigadora, sino dar también salir del hospital y hacer una labor social, ¿no? Y también en este sentido es lo que hemos pretendido nosotros hacer y ayudar a este musical desde que supimos que se estaba gestando un musical en relación con la enfermedad de Alzheimer. Surgió la posibilidad de dar el aval social por parte de la Sociedad Española de Neurología. Se habló con Imanol, se nos envió una serie de formularios, en cuestión de días ya lo tenían, ¿no? Era una cosa muy importante. Yo creo que se os da, pues eso, pues, nuestro sello, que es, somos una sociedad de cerca de 4.000 socios que representamos a todos los neurólogos españoles, y estamos muy orgullosos de haber concedido, damos muchos al año, pero este es el más especial de todos. El tema... bueno, enhorabuena a todos los alumnos por haber hecho esta maravilla que veré yo el viernes, y a todas las entidades representadas, colaboradoras, avalistas, etcétera, ¿no? Es una cosa, es una labor de grupo, de conjunto, como os he dicho antes, en tiempos de pandemia dificilísima o doblemente difícil. El tema escogido no puede ser peor y no puede ser mejor. No puede ser peor porque es una enfermedad de la que ahora os daré unos datos, y no puede ser mejor por la importancia de este tema, de sacarlo de la, yo creo que ya lo conocemos, de sacar un poco del armario y de explicar a la gente que esto sucede y que esto nos puede tocar a todos, como dice un teaser que habéis puesto en redes sociales estos días. La enfermedad de Alzheimer es una enfermedad que actualmente se calcula que afecta en el mundo a unos 50 millones de personas, que cada 10 años va a sumar 10 millones de personas más y que para 2050 se calcula que en todo el mundo habrá unos 150 millones de personas afectadas. En España calculamos que habrá ahora 500.000 y 600.000 personas afectadas, y se duplicará, porque tenemos una edad ya mayor, ¿no?, que los países en vías de desarrollo, duplicaremos hasta el millón de personas para 2050. La carga social, económica, en costes directos e indirectos es absolutamente abrumadora. Se ha calculado aproximadamente un 1% del PIB de los países desarrollados. El grado de sufrimiento es impresionante, el que se produce en los pacientes, en las familias y en los cuidadores. La ausencia de tratamientos eficaces es demoledora. Por mucho que se hable y se investiga, una nueva esperanza, siempre veréis, no hay semana o mes que no haya en la tele o en la radio alguna noticia al respecto. Normalmente tiene muy poco calado después a largo plazo. El coste que supone en España se calcula entre 30 y 40.000 euros por paciente año, etcétera. Todos los datos que cojáis de la enfermedad de Alzheimer son totalmente demoledores y no se les tiene en su justa consideración. Que un grupo de chavales de infantil y de eso, asesorados por sus profesores y por un equipo técnico, sean capaces de sacar esta enfermedad del armario y explicarla mediante un musical en la que un payaso sufre la enfermedad, que esto sea un proyecto educativo STEAM, que esto se continúe con un proyecto docente en el que en ikastolas y colegios se explique a los alumnos de infantil, de eso y de bachillerato, de acuerdo a su entendimiento, lo más importante de cuáles son los síntomas de esos pacientes, cómo reconocerlos, cómo enfrentarse a un paciente que lo sufre, cuáles son las principales formas de evitar la enfermedad o de prevenirla o de retrasarla, es de una importancia enorme. Yo ya os garantizo que esto, aparte del aval que se os ha dado, yo voy a intentar Que tenga una continuidad en nuestra sociedad, bien con una presencia en nuestro congreso anual, no lo sé, lo tengo que pensar. Pero aquí algo voy a hacer seguro, ¿eh? Yo, en representación de mi sociedad, yo soy el secretario de mi sociedad. Y creo que he dicho todo lo que quería decir. ¿Mm? Que no es poco. ¿Vale? Bueno, y a continuación cederemos la palabra a una entidad, dos entidades que colaboran juntas, que son Fundación Caja Navarra y Fundación Caixa, que para nosotros son un pilar fundamental del proyecto y que nos ayudan con la difusión, con la formación, nos ayudan a conectar con otras entidades también que hacen proyectos culturales a través del programa Innova Cultural. Y bueno, si quieres comenzar tú, Izaskun o Javier, el que queráis. No. Egun on denoi, ni Izaskun Azkona naiz, La Caixa Fundazioko ordezkaria, Nafarroan, hemen. Gurekin izan diren kideak agurtu nahi nituzke, lehenik eta behin Jaso Musikaleko zuzendaria, Imanol Janices, Jaso ikastolako zuzendaria ere, Irantzu, Sagrario Aleman, Euskaltzaindiako ordezkaria, David Ezpeleta, Espainiako Neurologia Elkarteko idazkaria, eta Javier Fernández, Nafarroako Kutxa Fundazioko zuzendaria. Niretzat egun pozgarria da hau ere. Innova Cultural programaren laguntza horrelako ekimen bat antolatzeko balio izan duela jakiteak oso atsegina da guretzat. Decía que para Fundación La Caixa también es un día bonito, como decía David. Que la convocatoria de ayudas Innova Cultural haya servido para apoyar una iniciativa como esta nos llena de orgullo. El musical de la Ikastola Jaso es ya todo un acontecimiento en el mundo educativo y cultural euskaldun y estamos muy orgullosos de formar parte de él de alguna manera. Como representante de Fundación La Caixa me gustaría destacar algunas de las características que nos han llevado a apoyar el proyecto, como son, por un lado, la metodología STEAM, no STEM, sino STEAM con A, con esa A tan interesante de arte que es siempre mejor, ¿no?, incorporar al STEM solo. Multidisciplinar, en grupo, en contacto constante con las empresas y con los oficios. Por otro lado, también el propósito es sensibilizador en diferentes temáticas sociales, no solo hacia adentro, hacia el alumnado participante, sino hacia los más de 6.000 espectadores que previsiblemente lo verán o más, no sabemos. Además, nos ha llamado especialmente la atención que cuente con el aval social de la Sociedad Española de Neurología y que vaya dedicada a una dolencia especialmente cruel como es la enfermedad de Alzheimer, en la que desde Fundación La Caixa, además, estamos especialmente focalizados en la vertiente de investigación científica. Para terminar, diré que este año celebramos la semana pasada, hace unos cuantos días, una rueda de prensa en la que presentamos el programa Innova Cultural. Dedicaremos 750.000 euros a la convocatoria de este año 2021, que llevamos a cabo con Fundación Caja Navarra, nuestros compañeros de viaje en este proyecto, y que seguiremos apoyando proyectos culturales que, además de ser innovadores, tengan esta vertiente marcadamente social y transformadora, como es el caso del musical Ximur. Eskerrik asko denoi eta zorte on ostegunean. Egun on guztioi. Buenos días y bueno, esto de hablar el último también tiene sus ventajas, ¿no? Que al final es recoger un poco lo que hemos estado escuchando. Bueno, lo primero es gracias, ¿no? Eskerrik asko, de verdad, porque ya habíamos visto el proyecto, ¿no?, cuando lo analizamos, pero ahora después de escucharos y ver el propósito y todo lo amplio que es, pues desde luego estamos muy agradecidos de poder haber participado en el mismo, ¿no? Y lo segundo es daros la enhorabuena. Yo creo que después de escucharos, no solamente por el propósito y lo que vamos a poder disfrutar estos días, sino lo que habéis remarcado, ¿no? Y lo habéis explicado muy bien, Irantzu y Manol, todo ese trabajo durante todo este año, que hay que reconocer que ha sido un año muy complicado, así que felicitaros doblemente por el trabajo y por cómo lo habéis desarrollado. Y desde luego, bueno, yo creo que los grandes protagonistas pues sois todos vosotras y vosotros, ¿no? Que Que habéis hecho este trabajazo, habéis primero tenido esa, o habéis demostrado esa sensibilidad social en elegir la materia, una problemática como del Alzheimer, que David nos ha avanzado unos números que ya nos colocan y nos sitúan en la problemática del asunto. Así que enhorabuena a todos vosotros. Y efectivamente, bueno, esto se enmarca dentro del programa Innova, en concreto el Innova Cultural, que no pretende otra cosa que ser una herramienta de transformación social. Y gracias a proyectos como SIMUR podemos lograr nuestro propósito de ser esa herramienta de transformación social. Así que también agradecéroslo por ese motivo. Yo poco más, felicitar a la Ikastola Jaso no solamente por este proyecto y por los 9 años que ya lleváis con este compromiso, sino sobre todo yo creo que por vuestro carácter innovador permanente que tenéis en vuestras actividades y vuestro compromiso social centrado en el alumnado, ¿no? Así que también felicitaros, Zorionak, y pues nada más, muchísimas gracias, eskerrik asko. Ja bukatzeko, benetako protagonistak edo protagonistak zuen aurrean jarriko ditugula, behar duzuen eta dituzuen zalantzak argitzeko. Orduan, etorri gurekin, vamos a dejar espacio a los verdaderos protagonistas, que son ellos los que después se van a subir. Ander Vicente, del grupo de Aperto, Oihan, es uno de los autores, el payaso que sufre Alzheimer, Aroa, del equipo de multimedia. Bai, nik badut galdera bat. Bueno, pixka bat denentzat, erantzun nahi duzuenek. Bueno, ez da urte erraza izan, gogoratu dut ez duen irakaslek ere bai, zaila suertatu dela egoeragatik ere bai. Zuentzat zein izan da irakaspen handiena eta zein izan da gauzarik zailena ere bai edo? Bueno, esan duzun bezala ez da urte oso erraza izan. Hasieran ez genuen oso argi ikusten gure etorkizuna musikalean, ez genekielako nola, evoluzionatuko zuen, COVIDaren egoera eta entsaiatu ahalko genuen edo nola joango zen guztia. Baina denbora pasatzen joan zenean ikusi genuen pixka bat argiago, ez genekien iritsiko zen estreinaldia edo ez, baina argiago geneukan, entsaiatzeko aukera izango genuela eta entsaiatzen hasi ginenean, azkenean motivazioa izan genuen berriz ere, guztiekin berriz elkartzeko eta taldean lan egiteko. Eta uste dut honek erakutsi digula, lan egiten eta saiatzen eta saiatzen, lortu daitekeela edozer lortzea. Sí, pues no ha sido un año nada difícil, nada fácil para hacer el musical. Al principio no teníamos muy claro el futuro del musical este año por la situación del COVID y así. Pero al final, cuando pasaron los días o los meses, vimos un poco más claro que pudimos empezar a ensayar y eso nos ayudó mucho a volver a juntarnos todo el grupo junto otra vez y nos enseñó que si lo intentas y lo trabajas, pues muchas veces se consigue lo que quieres. Igual hobe. Etxean ginenean maiatzan edo horrela, hasi ginen, ideiak botatzen gidoia sortzeko, hurrengo urteko gidoia sortzeko. Eta hainbat ideia atera ziren eta, urtero bezala egin genuen pixka bat, ideia guztien lotura edo ideia guztien alde onak ikusi, historia bat sortzeko eta Ba, atera zen ideietako bat izan zen, ba, lehen esan duten bezala, helduen edo pertsona helduen egoera COVID egoeran, eta atera genuen Alzheimerren kasu bat, eta hortik ba, hasi ginen istorio batera idazten eta pentsatzen, eta horrela atera zen istorioa. Ahora en castellano. Pues cuando estábamos en la cuarentena, en mayo o así, empezamos como cada año el grupo de guionistas a pensar las ideas para el guion del musical del siguiente año. Y salieron varias ideas y, como todos los años, hicimos sacar las mejores partes de cada idea para poder así crear una historia. Y una de las ideas que salió y gustó mucho fue, pues, en la situación del COVID que estaba pasando, pues la situación que están viviendo las personas mayores. Y pues ahí fuimos creando una historia alrededor del Alzheimer, que fue la idea principal que salió, y así ha salido esta historia. Ba, gure lana aurten. Vale. Pues eman ziguten gidoia eta orduan hasi ginen ikasten eta ja entsaiatzen hasi ginenean, entsaio egunetan joaten ginen liburutegira eta ikasten genituen abestiak eta gero pues montatzen genuen antzerki osoa. Azken aste hau bai, baino urtean zehar ez hainbeste ordu. Osea, bi egun astean eta gero hilabetero igande bat. Eta ni urte honetan egon naiz multimedia lanetan dela iluminazioa, soinua eta mikroak, ni zehazki mikroetan, baina lehenengo urtekoak gehien egiten duguna da urte asko hemen daramaten gandik ikasi, gero guk haiek izateko eta txikiei ere bai erakutsi ahal izateko. Pues yo soy parte del equipo de multimedia que somos los que nos encargamos de iluminación, micros y sonido. Soy exactamente de sonido y como una alumna de primer año lo que más hacemos es aprender de los mayores que ya llevan aquí más tiempo para después ser nosotros los que podamos enseñar a los que vienen nuevos. Pues lo que ha dicho ahora también, que aprendemos de los mayores, y que al principio cuando pudimos empezar a ensayar, quedábamos en la biblioteca para, bueno, en los ensayos para aprendernos las canciones y luego ya los domingos íbamos montando lo que iba siendo el musical y pues eso. Beno, ni Atletzoko kidea naiz eta guk baita ere astero egun batean egoten gara normalean. Batzuetan bai, ordu gehiago sartzen genituen, adibidez, ordu bat gehiago edo ikastaroekin etortzen zirelako guri irakastera. Eta baita ere esan dutenez bezala, igande, hilabetean behin, igandean entsaiatzen dugu, adibidez pase orokorrak egiteko edota lana aurreratzeko. Bueno, yo soy del grupo de Atrezzo y lo que hacemos, pues, a la semana, un día, pues ensayamos todos y hay días que sí que hemos metido más horas, pues para cosas de la escenografía o así, Pues para ir adelantando. Porque también luego esta última semana nos pegamos aquí, vamos, casi para dormir aquí, porque... y pues eso, al final, o sea, son horas, hay que meter horas y pues trabajo, constancia. Pues a mí lo que más me ha costado es un poco vivir la evolución, porque al final ese personaje vive una evolución desde pues un poco más joven hasta que pasan los días o los años. Entonces también un poco reflejar la evolución de la enfermedad y de la vida no me ha costado, pero sí que he tenido que pues practicarlo y un poco conocerlo bien. Cuando escribimos el guión también fuimos como conociendo la evolución de la enfermedad y hay que saber entender cómo viven estas personas y poder aplicar pues la evolución de la enfermedad a cuando actúas en la escena. Ba, niri gehien kostatu zaidana izan da evoluzioa egiten ba, ikastea, ginenean gidoia idazten, ba, pixka bat ezagutu genuen Alzheimerraren evoluzioa eta sufritzen duten pertsonen evoluzioa. Eta horren ondoren, ba, egin behar dena da evoluzio hori ulertu eta gero eszenara, ba, transmititzeko, ba, moduak bilatzea eta praktikatzea. Bai, alde batetik, kontuan izan behar dugu, ba, beti gure musikala saiatzen garela pixka bat sekretuan mantentzen, ba, familiei, ba, gero ikusi ahal dutenean, ba, sorpresa izateko, baina bai, gauza asko ikasten direla musikala egiten dugunean, eta gero horiek zure bizitza normalera, ba, transmititzeko, oso modu, onak ikasten ditugu musikalean. Pues lo que he dicho es que siempre intentamos que el musical se mantenga un poco en secreto para que luego cuando se haga el estreno sorprenda más al público, pero sí que aprendemos muchas cosas en el musical que luego las puedes llevar a tu día a día y aplicarlas en tu día a día y sirven mucho. Si nadie tiene, inork ez badu galdera gehiagorik, eskerrik asko guztioi etortzeagatik, eta espero dugu 13, 14 eta 15ean hemendik ikustea. Bai esatea a los medios que el día 13 por la mañana que vienen los coles habrá posibilidad de hacer un pase de medios o que cojáis algunas imágenes. Esto lo mandaremos junto con la nota de prensa al resto de medios de comunicación. Beraz, eskerrik asko guztioi eta laster arte. Eskerrik asko, bai.